Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur zaunka taldeko Alba eta Karla ditugu gurekin. Haiek kontatuko digute zertan datzan haien proposamen artistiko nahiko punkia esango nukeni. Bale, ongi etorri bikote. Mi esker. Zaunka taldeko Alba eta Karla. Bai, hori da. Eta bestea baita ere da Alba. Hori da. Orduan zaudete hor. Esan duzuele, no? Baita ere batzutan ditun diozula baita ere berari Alba, ez? Hori da. Unifikatzeko ja guztia. Bueno, esaten du, berak esatu Alba eta gu zein. Zein, karo. Eta gero Alba. Zein. Eta bai. Eta bat zegoen bakarrik ez, baina deskarte. Bai. Hola. Eta nola zaudete gaur? Nekatuta, ondo, pres, gogotsu? Bueno, gaur astelena izan da pixkat nekatuta, gainera asteburu potenta izan dugu, orduan gatoz pixkat lan, baina bueno, gogotsu ere. Izan duzue kontzertu asteburuan? Bai, larunbatean egon ginen Lizarrako gaztetxean, egin zen jai esmisto bat ikusgarritasun lesbikoaren harira, eta hor egon ginen. Boiera da. Boiera da. Bide bakarra. Hori, eta hor egon ginen. Piskat, jotan. Eta gustora imaginatzen dut, ez? Bai, Publiko oso ona. Hori eskertzen da beti. bai, azkenean lagun artean gaude Lizarran, eta hori nabaritzen da pillo. Abestiak abesten dute, dena perreatzen dute, egiten dugu edozein gauza ondo dago bere jentzat, que... Lizarrakoak zarete zuek? Bueno, Lizarraldeko ni berez ez, ni naiz Larriongoa, Bale. eta Baina Lizarrakoa naiz. eta gero Alba da Monjardinekoa, beste txikitekoa. Eta han elkartzen zarete ensaiatzeko eta edo? Bai. Bai, gehien bat, normalean Lizarran. Batzutan beste, zure Ni etxean. herrian zen. Bai, lokala daukagu Lizarran, Asteriaren etxean uzten digute leku bat, eta hor ditugu instrumentu guztiak, eta orduan errazena da beti hor geratzea eta listo. Eta nola definitzen zarete talde moduan? Ze ezaugarri dituzu edo? Bueno, Mamarratxas, pero buenas muchachas. Noti bat naiz! Hori da. Ai ba! Claro. Ez da izan kontzidentzia? Ez begira. Altxatu naiz goizean, eta hartu dut, jarri dut arropa, ez dakit ez da nola, goizeko 6etan, ona etornez lan egitera, eta justo Karlak zeukan poltsagan nire arropa batzukin, eta hau zegoen. Osa, kointzidentzia. Kointzidentzia. Baina hori bai, esaten dugu, mamarratza buenas muchachas, asko gustatzen zaigu farandula egitea, eta orduan ondo pasatzea da gure helburuetako bat, baina baita ere musika egitea eta kalitatezko zerbait eskaintzea. Musika asko gustatzen zaigu, eta musika ondo sonatzea gustatzen zaigu. Ez eta batzutan ez izan horrela, Ni naiz pixka bat purista, bai. gitarraren soinuarekin, eski oso zaila da kualitatea gitarra. Eta ere definitzen gara, rural styla, punki... Lagun bat esan zigun behin, ginela punk folklorika romantikas. Punk folklorika romantikas, hori. Wow. Egiten ditugu bertsioak, baditugu gure abesti propioak, baina baita ere egiten ditugu abesteak, eta bertsio horietan, hay un mix de cosas muy diversas, eta hori, gara punk, baina oso romantikak, Boleroa, punk, folk mexikanoa... denetik. Bueno, baita ere ez, definitzea batzutan ez, zergatik, ez? Ez da igual beharrezkoa, ez? Bai, eta gainera nik uste dut orain gaudela momentu batean, non behar duguna da pixkat, Experimentatzea bai, edo? experimentatzea behar non zein den gure musika estilo, ez dakit, nahiago duguna eta hor gaude pixkat, ikusten abertze gustatzen zaiguna egitea, talde bezala. Hori da, non gauden gustora ez? Bai. Noiz eta zergatik sortu zen taldea?
Bueno, Lehenengo egunean, hasi ginen jotzen kalean, ez? bai, elkartu ginen behin ez ginen ez da ezagutzen ez da zer, Ez zieten ezagutzen, bale, interesgarria. Alba bizi zen Suedian, eta ni hemen, Londresetik bueltatu nintzen, baina beraz zegoen Lizarran, eta gau batean elkartu ginen, hasi ginen gitarra jotzen tablan, eta ezagutu ginen. Eta gero, Alba eta Alba, lagunak ziren, aurretik. Txikitatik. Bai. Eta, hasi ginen horrela, eta justo momentuan, uste dut zela, 2020ko abenduan edo, Hemeretzi. ez, bai? Bai. Ez baina zen, gero mikroirekia zen pandemiarekin. Ja. Bai. Osea, 2019an elkartu ginen lehenengo aldiz, Vale. jotzeko egun batean. Hori, jo genuen kalean. Gero pandemia egon zen, ni Suedian negoen, eta gero amaitu zen, etorri nintzen abenduan, eta horasi bazegoen mikroirekia. Bai, antolatu zen neska gazteen talde bat antolatu zuen emakumeak eta holtzaren inguruko jardunaldi batzuk, eta egin zuten mikroireki bat, eta esan genuen, egakume, bai. Eta esan genuen, prestatuko ditugu bi abestitxo, abestikoa hor, sin más. Eta hor jo genuen, eta gero ja Alba bueltatu zen Suediara, eta uda horretan, pasagan udan? Apirilean edo, pasadan maiatzen hasi ginen. Bai. Elkartzen ja serioago, proposatu ziguten jotzeko ekainako 28 inguruan egin behar zen jardunalditan. Eta esan zuten, venga, animatu eta jo, no seke, eta prestatuko dugu errepertorio txiki bat, eta berri ze ateratzen den. Eta horrela, ez genuen pentsatu, vamos a hacer un grupo, no seke. Bale, ez, joan zineten inertziarekin hor, ez? Hori da. Ne genuena zen elkartu eta musika jo. Bai. Gure artean, ez talde moduan baizik eta konpainiarekin, ez da berdin bazu ni gitarra hartu eta abestea edo beste musikari batekin elkartzea eta ahots batekin eta piano batekin eta gitarra batekin elkartzea zen, niretzat. Bai. Eta horrela, eta batean geunden hor Lizarreko enparantza batean jotzen, ez dakit ez da nola, zaunka bezala, izena ere izan zen super... Behar dugu izen bat, benga zein, 3 aukera genituen, eta, adibidez. Eta zergatik egin zenuten zaunkaren aukeraketa hori? Berez, momentu horretan atera zuen Rigoberta Bandini perra bestia. Claro, bai. Eta jun ginen 3 eta beste lagun bat kontzertu batera. Iruñeko kontzertura? Ez, horretik zegoen zinturren igon edo kontzertu bat joan ginen, en plan de pedrada, lehenengo hilaran hor, eta, nire super gustora. Eta zegoen abestearekin nahi perra, eta zen, en plan, eske zaunka gara, izan zen oso... Sí, zaunka, jazta, holan izan zen. Eta taldean, baituzue rol definituak, imaginatzen dute bakoitza instrumentu edo ahotsa izango dela, ez? Bueno... Edo... Nahiko komplexua da hori, Vale. Alba gitarrista da, beste Alba pianista, eta ni abesten dut. Vale. Baina gero, 3 gara eta asko egin nahi dugu, orduan Alba ere perkusioa jotzen du batzutan, beste Alba ere perkusioa jotzen du bestetan, ni batzutan gitarra hartzen dut eta jotzen dut, saiatu gara ere pasua hartzen eta sartzen, baina 3 pertsona gara eta ditugu instrumentu pilo bat. El hombre orkesta, la mujer orkesta kasu honetan, ez? Hori da, bai. Eta hotxak, Karla da hotx nagusia, baina laguntzen diogu Koroetan eta... edo batzutan egiten ditugu 3 artean hotxak. Eta abestiak sortzerakoan, ez, esan duzue, bertsioak egiten dituzula batzutan, baina baita ere zuen abesti propioak, ez? Nork idazten ditu, edo nola hasten da prozesua, melodia sortzen dituzue lehenengo, edo... Pues, berez, atera direnak, gehienak izan dira egin neukan proposamen bat, letra eta musika oso basiko batekin, ez musikaria berez. Naiz, baina ez... Formakuntza formaletik, ez? Hori da. Orduan atera ditugunak, izan da ni idatzi abesti bat, musika oso basiko batekin, eta gero denon artean arreglak sartu, estruktura definitu, pizkatolan. Eta beste batzuk ere antolatzen ditu batzutan jam sesionak, eta gora ateratzen dira, pilo bat orduan. Azkenengo, sortu dugun azkenengo abesti bat izan da jam sesion batetik hartutako ideiekin, orduan pizkatolan. Urrengo hit. Urrengo hita? A ver. Gurea.
Noiz aterako duzue horrengo hit hori edo zerbait berria? Ba, urrengo hita ez dakigu, baina berria ja urrengo, aste honetan, bai? Aste honetan edo urrengoan, bai. Bai, ditugu bi abesti, hasieratik abesten ditugunak, gureak direnak, eta orain ja grabatu dugu eta aterako ditugu orain maiatzan hori, bi abesti hauek, bat bideoklip batekin da bestea bideo batzukun bebai. Eta... hau emititzen denerako, hau emitituko da hemendik hilabete batzutara, ez ja aterata egongo da zuen. Bai. Espero dugu bi baino gehiago ordurako, bai. Ze ondo. Eta zertan inspiratzen zarete edo, ideia horiek, izan dituzun ideia horiek, Ba, ez dakit, ni bizi ditudan egoera eta sentitzen dudanaren arabera ateratzen dira. Eta baita ere asko momentu horretan entzuten dudan musikarekin zerikusia daukate, fijo. Adibidez, aterako ditugu lehenengo abesti hauek idatzen dituen konfinamendu garaian. Bale. Eta, bai, pixkate transmititzen dute momentu horretan nik sentitzen ari nintzen gauzak. Eta orain konposatu ditugun beste bi edo hiru, dira pixkat ere bizitzen ditugun momentuak hori paperrean eta musikan jartzea. Nahiko... ez dugu pentsatzen, en plan, hau esan nahi dugu edo gai hau jorratu nahi dugu abesti honetan. Barnetik ateratzen den edo, ez? Bai. Egia da, jam sesionetik atera dugun abesti hori bai dela dago pentsatuago, ez nola bait. Jam sesionean atera genuen estribillo bat modukoa, orduan estribillo horren inguruan sortu dugu, abestia, ez? Letra gehiago eta hori. Ez que artista bat da. Bai? Bueno, ateratzen direnean, baina eski jartzen da, Bai, Ez da, batzutan inspiratuta nago eta ateratzen da batean, bai, egia da, hori, batzutan ateratzen dela, bestetan ez. Bestetan ez, eta lan handia da. Bai. Eta ez da ikusten. Eta formakuntza formala ere aipatu dugu, ez? Beharrezkoa dela uste duzue musikari edo artista edo izateko, formakuntza izatea, formakuntza formala, ez formala? Bueno, nik uste ondo datorrela, ni ikasi izan dut orduan, ez dut ikusi nola izango zen hori gabe, baina jendeak beti esaten du ez fuertea, ulertzen dituzula irakurri dituzula partiturak, edo harmonia ulertzen duzu, edo ritmoak zeintzuk diren, gauza basiko horiek. Azkenean eskolan musika ematen da ez, baina ez dut uste jendeak normalean musika asko ikasten duen. Tamalez, ordu gutxi dira eta gauza ezberdinak aldira irakatsi ez, baina nik uste laguntzen duela. Niretzat, oso ondo dago teknika eta musika jakite. Gure kasuan adibidez, nik ikasten ari dut pilo bat beraiekin, ze beraiek kontrolatzen dute dena, orduan nik egiten dut hau eta ez dakit zergatik egiten dudan. Ondo entzuten da eta niretzat hori nahiko, baina bapatean eske logika bat dauka, logika da, ze da eskala hau, ez la dominante, la no seke, orduan, niretzat zentzu hori izatea oso lagungarria da. Eta, nik uste dut ez dela beharrezkoa musika jakitea, musika egiteko, baina asko laguntzen du. Eskenean, pixkat dena ez, izan behar duzu, bakarrik formakuntza eta teknika badaukazu eta gero ezin duzu, ez dakizu nola jokatu horrekin, ez du ezertarako balio, ez da, ez? Pixkat biak izan behar dira nire ustez, kombinaketa hoberena. Baina hori, igual azten bazara musika munduan eta, egiten duzu zerbait, baina gero nahi baduzu hasi eta horrela, igual ikutsiko da momentuan, ikusiko zara mugatua ez dakizulako. Baina, adibidez, Paco de Luciak ezekien musika irakurtzen. Laguntzen du baina ez da... Ez da oinarrizkoa. Bai eta ez uzke dira biak nik uste. Debate... Interesgarri. Gainera, igual musikariren bat ikusten du eta uste dela gai oso komplikatua. Bai, eta gero batzutan ere badiru diela ez,
bueno, berezko horrekin jaiotzen zara edo ez, ez? Osea, bazara artista edo ez, eta hori jaiotzetik, eta lanketa hori ere ez duela hainbesterako balio, ez? Zurgin batek, zurgina da, baina badu lanketa bat, formazio bat, ez? Baina badirudi artista batzuetan, pues, bueno, izan zaitezkela, baina ez dela beharrezkoa edo oinarrizkoa hori izatea, ez? Eta gero hori, batzutan, baloratzerakoan, batzutan ere ematen du buelta, ez? Bai, osea, eske oso komplexua, ze nik bai uste dut, osea, lan egin behar duzula, baina lan hori ez da nahita ezkoa formala izan behar, ez nahi dut, osea, zu ez baduzu inoiz formakuntza formala jaso, baina ordu asko egiten duzu, osea, orduak sartzen duzu lan egiten, ez da beharrezkoa formakuntza hori izatea. Claro. Zu, ja, da gehiago, inbertitzen dituzun orduak egiten duzunarekin, edo zein gauzan uste dut, ez? Naiz eta, jo que se. 10.000 ordu behar dira, zerbait ondo egitea. Hori da. Azteko. Baize. Baina egia da, honen ari da, gero, modan dagoen musika, musikalki, niretzat, eta uste du jende asko uste duela ez ikasten duzu musika, eta gero, modan dagoena bada oso simplea, oso mugatua, orduan, nire gusturako, gustatuko ditzedake, musika, entzuten den musika izatea pixka bat, ez dakit, musikalki interesgarriagoa, ez. Orduan, gauza da, ez denez hain komplexua, gero alduzu, altzaren merkatu horretan edo mundu horretan sartu, musika jakin gabez, ez denez oso maila altua, alde horretatik, hobe da, jende gehiago erakutsi aldu zer egin alduen, ez? Baina beste alde batetik, pixka bat aspergarria. Baina hor ere ikusten dut nik batzutan, osea, ez dagoela kultura musikala orokorrean, ez? Osea, eta ere musikalki interesgarria den musika hori batzutan ez dela oso accesible, nolabait, jende guztientzat. Eske, gai, putola, hau. Eta gero ere, eske, ez gara perfekta izan behar, ez? Osea, gu ere beti izaten dugu mediokritatearen inguruko hausnarketa hau egin dugula, ez? Uste dugu, osea, naiz eta ez izan musikario berenak, badaukagula zerbait esateko. Bai, zerbait esateko eta bai, holtza gainean egoteko eskubidea. Naiz eta egin kaka. Baina eske jende asko egiten dugu. Baina ez dugu kaka egiten, kaka. Ez dugu kaka gunean. Hori, baina, bueno, nahi badugu egin dezakegula, esan nahi dut. Eta erreferentetzat baituzue hor pertsonak edo... Bakoitza berea, oso... Horregatik gure repertorioa da super diverso. Anitza, ez? Eta segun-segunatan galdetzen duzun, gauza bat esango ditugu. Bat eta bestea. Izanak esango ditugu? Nahi baldin badituzu, bestela ez, ez da beharrezkoa. Bai, osea, ni adibidez, entzuten dudala, osea, gehiengoak emakumeak, osea, emakume musikariak, uste dut hirurok nahiko, osea, referente ditugu emakumezkoak. Eta, bueno, nire kasuan asko gustatzen zait musika amaz, igual, underground esain hain ezaguna. Naiz eta izan ere referente oso ezagunak, baina, jo que se adibidez, horrela gure estiloko musika egiten dutenak etekaiez, bueno, pero eta txingo ja ezagunak dira. Pero eta txingo, osain, adibidez, bueno, nire gustatzen zait pillo zean maiz, Gose, Lier, tukatzen zaizu. Bueno, sanitu zuen nahikotxo, bai. Bai, eta oso nintzak, esan dugun. Bai, haien artean. Txabela Vargas. Hombre, karo, bai. Referenteak, bai. Hori ja mundiala, ez? Bai, barrio. Folklorea horrela eta asko gotzen zego. La Lola Flores. Hori nintzen ez txarroten. Gainera ezagutzen zaite zuen arteina badakizu, ez? Bata besteare. Ordu asko osatzen ditugu. Osea, ni aste batzutan bakarrik guztien ditut Carla eta Alba. Bai, Bai, más o menos. Duzu horrela rutina bat, antolatzen zarete ez rutina moduan astean, ezakitzen batan, elkartu behar gara eta entsaiatu edo, bai?
Saiatzen gara gutxienez astean behin saiatzen. Osa, batzutan saia da, gero pues, lanarekin, beste gobia batzukin, pues, saia da. Baina saiatzen gara gutxienez astero behin ostegunetan normalean geratzea. Eta, bueno, orain kontzertuak datorrela, pues, pila jarri behar ditugu, bueno, jarri nahi ditugu, eta astero bita gutxienez saiatzera geratu nahi gara. Baina estresatzen gara, eta... Eta ez dira bakarrik ensaioa, gero ere ditugu bilera... Claro. Ze, klaro, ensaioan ez daukazu denborarik hitz egiteko, edo hitz egiten hasten bazara, ez duzu ensaiatzen. Bai, gauza asko kontuan hartu behar dira. Eta ere egin izan ditugu, asteburu, sorkuntzarako, asteburu bat. Elkartu eta hor intentsiboki hor egon. Bai, eske bestela ensaioetan ez du ematen denbora konposatzeko, sortzeko eta ensaiatzeko orduan. Claro. Baina erasoaz beste buru baketekin ez, ensaiatzera, igual ensaiatu behar duzu sotakabai horrei, papa, baina ezin duzu konposatu horrela. Ez da jolastu, ez da... Izan behar duzu burua, irekia, erlajatu egon behar zara... Relajatu. Osea, ni erlajatuan nagoen ez beti, gehiago. Eta gero, idazterakoan edo, letrak idazterakoan, hizkuntza garrantzitsua da zuentzat, osea, ze hizkuntza erabili? Bueno, eske ni daukat arazoaz, ni egon nintzen ikasten Londresen 4 urtez, lanean. Eta ez dakit zergaitik, ingelesez ateratzen zaizkita besti batzu. Osea, berez lehenengo bi hauek ingelesez dira. Ez dakit, hizkuntzak ematen didan plastikotasunagatik edo zergaitik, baina ateratzen zait ingelesez idaztea. Baitugu ere erderazko batzuk, eta saiatzen ari gara euskara gehiago sartzen. Bai, garrantzitsu delako, baina hori ez. Osea, ni ez nago oso ohituta orduan kostatzen zaio gehiago euskaraz idaztea. Baina, saiatzen gara hor. Bai, hortan ari gara. Bai, ze garrantzitsu da, eta eman behar zaio merezi duen espazio euskarari ere, osea. Eta baina, emanaldiak eman izan ditugu, euskeraz ere abesti batzuk ere... Bertsioak edo. Hori bertsioak. Orduan, Beraz, aniztasuna, zentzu guztietan, ez? Bai. Hizkuntza aldetik, estilo aldetik, guztietik. Eta orain, uda datorrela beti da, uda ez, momentu aproposa ez zuzeneko horietarako, gainera pandemia badirudi hor, ja aparkatu dugula edo, momentuz. Ez dela existitzen, bai. Orduan, nola prestatzen ari zarete udarako? Baituzue horre egunak ja finkatuta, edo... Pues, bai, osea, berez, esaten digute, asteburu guztientzako, ez? Wow, oso ona hori. Baina bai jarri dugora gure arteko limiteak ere, azkenean astebururo bat zaude jotzen. Claro. Ose, ez da jo eta listo da, joan montatu, froga, jo, bakizu, ez orduan. Eta soinu proba... Soinu proba batzutan ez bada ekipoa ona, desesperatzen gara, eta... Orduan, orain etortzen dira nahiko txolo maiatza eta ekaina artean, eta gero guztaian, igual Iruñan joko dugu, ez dakigu, gaude pixkator ikusten, baina baita ere, gure oporrekin nola gestionatzen dugu dena. Baina bai, proposamenak ateratzen ari dira nahiko txo. Zikara, ontaz aparte baita ere, zuek duzue zuen lana edo, ez? Eta uztartzen duzue bata bestearekin, ez? Hori da, ez? Ezke, azkenean hau da gure programan izena, ez? Arte eszenikoak sos, eta hori zerbaitengatik da, ez? Eta da, arteak bizi duen prekaritate bizitza horrengatik, ez? Osa, nahiz eta astero elkartzen zareten, iaia asteburu jotzeko aukera izan dezakezuen, ez? Ez daukazue egonkortasun hori, ez? Horretaz bizi ahal izateko ekonomikoki. Ez. Gainera, hasi gara duela oso gutxi. Baina nik esaten nuen prekarietatea bestearengatik. Bale, beste eremuan. Dago gauza oso komplikatua. Eta honetan ere, Are gehiago igual. Gainera gaude pixkat, en plan de, es que no llevamos mucho, entonces no podemos tampoco cobrar mucho, orduan, zaude hor beti, zenbat eskatu dezakezun eta zenbat ez, ez? Eta pixkat, ere, nire kasuan adibidez, diruarekin, beti da, gehiago eskatzen badugu, hori izan nahi du erresponsabilitatea. Aitatea edo, bai. Handiagoa dela, orduan, korratzen lana? Bai, lana gehiago da, eta ordua gehiago dira, orduan, ez duko, inoiz ez da ondo ateratzen diruaren inguruan. Baina baita ere da, zuk ze ideia daukasun, nik ala esaten dut,
oso zaila da zure buruari presio bat jartzea, ez baino, bueno, azkenean ordu asko dira eta jendeari gustatzen bada zaio egiten duzuna, Claro, presio jarri behar duzu presio bat. Eta igual kostatzen zaigu presio altuak ematea, baino eman behar dira. Bai. Ose, gero badakigu artes eszenikoak, eman behar diogula balioa gu lehenengoak, osea, Hori da, ez? Azkenean mundu kapitalista batean bizi garen, ez? Eta azkenean hori baita ere, izan behar dugu kontuan, ez? Badirudi, naiz eta plazerrez egin eta beste ikuspuntu batetik egin, ez? Azkenean... Bai. Baina bai, osea, prekaritatea. Bai. Zaila da. Baina, bueno, hori ere, osea, denborarekin joaten zarela ere ikusten non zauden, ze eskaini nahi diozu proiektuari, zenbat ordu eskaini nahi diozu, eta horren arabera, zure egoerak hobetzen saiatzen. Hor gaude, a ber. Eta gero letretara eta zuen zuzenekoetara bueltan, bueno, eta baita ere hiru emakumezko odoltza gainean egotearen, baita ere irudia ere nahiko potentea da, ez? Orduan, konprometitua izan behar da artea eta artea sortzeko modua gizartearekiko? Nik uste bai ez, azken finean, odoltza gainean egotea botere bat ematen dizu zuzenean, eta referentzialtasuna nola baita. Naiz eta 3 pertsona goren entzuten, baina badaukazu hor botere bat jendea ematen dizuna, orduan garrantzitsua da zer esaten duzun eta nola esaten dituzu, nik uste dut. Eta gainera ere aprobetxatu behar duzu, botere hori, alba duzu zerbait aldatu ez, orduan nik uste daukagula responsabilitate bat igotzen bagara holtza batera. Bueno, alba duzu zer egin, egin. Bai, eta gainera, esan duzunez, 3 emakume izan da, nik uste, guk gure gorputza eszenatokian jartzea eta esaten ditugu gauzak esatea eta bestea, ekintza politikoa da, nik ikuste dut horrela, zuzenean. Gu hori deitzen diogu nola ditzen performances. Bai, izkera performance bat, bezala, eta gainera gu igotzen gara, jartzen gara animal print, ez dakiz zer, askorrean. Bueno, gaur ere ja baduzu animal printa. Bai. Eta horrela jartzen gara. Ah, bai, Eta hori ere jendeari, mikroa. Nik uste dut oso garrantzitsua dela horregotea eta kontziente izatea hor zaudela, nolabait. Eta oso zaila da, ere. Ze ez da erosoa jendearentzako 3 emakume boteretsu hor hotza gainean egotea abesten nahi dutenak eta egiten nahi dutenak. Eta esaten nahi dutena zego, ere esaten ditugu gauzak abestien tartean, eta batzutan lasaiago zaude edo beste batzutan ez dakit ilargi betea dago, ez dakit, eta batzutan kontrolatzen zara gehiago, beste batzutan botatzen dituzu, ateratzen dena, ez? Eta hori. Eta baina baditzen da, ni asko, gainera azkeneko astetan asko egon naiz pentsatzen honen inguruan, dela, eske bakarrik gure presentzia, hor egotea, ja zerbait eragiten du jendean, batzutan nona eta beste batzutan esain nona, Eta hori ere, garrantzitsua da, beharrezkoa da, jendea zerbait sentitzea horrekin. Zezen nahi du gauzak, ondo egiten ari garela. Zerbait krak egitea haien buruan. Bai. Izan dituzu horrelako anekdotaren bat, kontatu daitekena Bai, odoltza gainean? En plan? Venga, Alba, bai, zu oroitzen zara. Odoltza gainean, ez baino, komentarioak erora, adibidez, igual feministegia zela gure... Bai, gure diskurtsoa, igual beste espazio batzutan, joan ginen frontoi batera jotzera eta, igual, gainera norbait gertukoa, Vale. Eske igual zuen kontzertua eta zuen estiloa da, egun feministetan jotzeko, edo, en vuestros guetos. Vale. Eta horrelakoak, eta ere gure janzkeragatik, ¿cómo se dice imponer? Imposatu. Imposatzen dugula asko, batean hor jartzen garela horrela, eta orduan jendea txatxanta. Bai, jendea, zenbat, 20 metrotara. Jartzen zen. Bai, hurbiltasun hori... Bai, eta... Egonen batean bai.
Oso hotza da, atmosfera horrelako... Zaila da jotzea egora horietan. Bai, Karo. bai, eta gainera hori, hori grazia egiten digu, es como oso feminista da, abesten dugu Bésame mucho, ¿sabes? Eto Abrázame de Doctor Deseo, ze mezu feminista, superfeminista dago hor. Claro. Rata de dos patas. Abesten dugu denetarik, eta ez da, obviamente feminista gara eta beti defendatuko dugu, pentsatzen duguna arlo politikoan eta bizitzaren arlo guztietan, baina esatea gure abestiak eta gure ikuskizuna oso feminista dela, Igual bakarrik esaten duzuna leno, ez? Bakarrik presentzia horrekin, ez? Hori ja, visualki, ja, mezua horria dago. Bai, desorosoa da, sobre todo gizonentzat, sentitzen dira batean, arte dute boterea, sabes? Eta animal print eta, bueno, atera hor daukazuna. Horietakoak erabiltzearena, zergatik edo ze aukerak eta prozesu izan zen hori horrela egiteko? Pues oso organikoa ere. Vale. Esan genuen, nola jantzen gara lehenengo kontzerturako? Ez genuen zer jarri, eta... Eta nituenik etxean gauza hauek eta... berokiko parte bat. Claro, bai. Eta esan genuen, venga, pues horrela. Eta gero, pues, joan da transformatzen animal printekin, pues, piskatu lan, oso modu organikoan, baina baita ere performance horren parte delako, Claro. Bai, dena, bai. Eta performance horrekin, zuen buruek ekiko distantzia bat hartzea saiatzen zarete, edo kontrakoa baizik eta zuen barruan dagoen zerbaitekin konektatu, edo... Biak, nik Vale. izango nuke, bai, bai, alde batetik, pertsonai hori performatzea usten digu, baina beste batetik ere gu gara horrelakoak, mamarratzaz, pero bueno, motzatzaz, benetan da, ateratzea gure alde emaz, hori, basatik, bai. Bai, nire kasuan, segun eguna hartzen du rol bat, baina normalean nire barruan dagoen bat konkretuki eta hori esplotatzen dut. Eramaten dut, pizka... Limitetara edo mugetetara. Baita ere egunaren arabera, gaude egunak gaudela modu batean. Ja, noski. Beste egun batzuetan usten diot Karlari hitz egiten. Bai. Normalean zu hitz egiten duzu? Ez, denak hitz egiten dugu. Bai, gaude, esaten digute askotan dirudiela gaudela horretxean saiatzen, gaudelako supernatural gure artean eta hitz egiten nahi dugu. Ez prestatu gabe, horrela. Improvisatzen dugu dena, gehiena bai, eta beti dago denbora afinatu behar da, edo instrumentoak, perkusioak nire aldetik, Albaren aldera dagoela beste aldean, edo kableren bat, edo zerbait pasatzen da beti orduan. Eta bai, abestien artean beti hitz egiten dugu, beti izaten dugu zerbait. Eta orduan, hor. Edo abestian. Edo abestian bertan. Eta badakit, horretaz aparte beste zerbait ekarri duzuela. Bai. A ber. Gure pegatina. Zuen pegatina. Pegatina berriak. Perfecto. Utzi ezakezuen nahi duzuen tokian, nik utziko dut? Aukeratuko dut nire duzue? Bai, aukeratuko dut. Bai, horrela dago dela txukur. Venga, hementxe. Eta ahora, animal printa, Rural styla. Bai, detxo lagun batek egin diogu. Ah, beitu? Bai. Eta gero, arekin hitz egin zenuten hor zerbait adosteko edo inspirazio utzi zenioten edo... Bueno, berez, eske ditugu lagun asko direla ere artistak, eta oso kreatiboak direnak, eta proposatu ziguten bi lagun zehazki, esan ziguten egun batean, gogo asko ditugu egiteko zehose zuekin argazki saio bat, eta kontzeptu bat, bideoak egiteko, ez dakiz zer, eta horrekin ateratzen hori. Jarri zuten ideia pilo bat mai gainean, eta horrekin ateratzen argazki saioa eta logo berria. Bere zuen artean, lagunen artean eta artizen artean kolaboratzen duzu edo. Bai. Nik uste ezinbestekoa dela sareak. Eta ez bakarrik lagunekin, baina beste taldeekin, bai. Babesa eman behar dugu eta beste hori. Eta gero multidisciplinarra denean, adibidez, orain atera ditugun bideo hauek,
joa, beste hauek jotzen ditugu ez dakit noiztik, baina, klaro, egon barzara momentu horretan, kontzertu horretan, Claro. eta orain jende askori da, ikusi dut bideoa, klaro, ja interneten dago, bideo bat, bueno, bideoa genituen, baina orain, Kalitate arte, osea, presentzia duen leku batean, dena... Claro, pentsatuago, osea, Bai, landuago. osea, arte zuzendari batek pentsatu duena. Claro, bai. Eta bideo profesional batek grabatu duena, orduan, bueno, pues, alde handia da. Eta gu bakarrik ez genuke hori egingo. Eta orduan ez ginen iritsiko jende horretara, eta orain jende horren etorri nahi du gure Claro. Bai, ikusgarritasun handiagoa, ez? Ematen dizue. Eta gainera gaur egun dena da, osea, bisuala. Osea, ez bazaude interneten, YouTubeen, Instagramen Zeraino, eta ez? zure kalitate batekin. Bai. Barzara. Eta gero, bueno, programa, esan dizuetan moduan, arte eszenikoak SOS deitzen da, ez? Eta prekarietate hori edo alde batera utzi halko bagenu edo beste modu batez kudeatu, ze mezu positibo emango zenukete arte eszenikoak zer? Beharrezkoak dira. Beharrezkoak dira, adibidez, bai. Osea, Eta beharrezko dira zeretako edo... bizitzarako, osea, ikuste, bueno, musika antzerkia dena, osea, behar dugula, osea, nik uste argi geratu zela konfinamendu garaian, behar dugula kultura ematen diguna, osea... Bizia ematen duzu ez, osea, bizitzeko gogo bat, zoriontasuna, bueno, niri gutxien ez ematen dit. Behar dut musika sortu edo jo, Bai. eta entzun ere ez, eta zuzenean entzun. Zuzeneko hori ere da interesgarria, ez? Zer ematen dizu zuzenekotasun hori, ez? Pantaila batek ematen ez dizuna. Energia, osea... Endorfinak. Bai. Endorfinak. Bai, nik uste energia trukaketa dela, ez? Gainera, baldin mazoa zuzeneko batera, eta baldin mazaude eszenatokitik gertu, bai egon da konexio bat eszenatoki gainean daudenekin, ez bakarrik musikala, baizik eta begiradak, ez dakit, osea, errealagoa. Eta hori telebistan ez da pasatzen. Presentzia ere, ez? Osea, momentuan hor egotea, osea, niri beti izan dut, osea, kontzertuak direla nire bizitzan presenteen bizi ditudan momentuak. Osea, hor entzuten, konektatzen, energia mugitzen da, osea, niretzat superbeharrezkoa da. Bai, eta ez da, osea, ez daude bakarrik zuen entzuten, baizik eta jende pila bat dago zurekin entzuten direla zure parte momentu horretan, ez, ameba bat bezala edo, bueno, ameba talde bat, ameba bat. Eta kolektiboaren parte sentitu edo. Bai. Bai, eta gainera, nik uste dut prekarietatea existitu ez balitz. Osea, gauzak denborarekin eta beste leku batetik egin ahalko ziren. Ze batzutan gaude hor, presak eta gainera hori esan duzun sistema kapitalista honetan dena azkarregi doa, orduan beti egon barzara presente eta ateratzen gauza berriak, eta baina ez daukazu denbora gestionatzeko, kudatzeko nola egiten, osea, nola sentitzen zaren ritmo horiekin, ez? Eta, goera hobeto batean bizi bagina, pues, ez dakit, gauzak beste modu batean egin ahalko genituzke, ez? Bai. Askotan komentatzen dugu baita ere programan, ez? Nola beti edo, bueno, gehienetan, ez, hasi berriak diren gehien bat artistak, ez, kudeatu behar dituzte beste lan batzuk, ez, artearekin, eta azkenean ez dutela denbora hori, edo, ez, hausnartzeko, inkluso aspertzeko, lehen hori komentatu dut beste artista batekin, ez, eta sorkuntza prozesua, ez, eta ezberdina da, ez da fabrika batean, 8 ordu joan, produktibo izan 8 ordu, eta gero etxera eta listo, ez? Ez beste modu batez funtzionatzen da, eta hori mundu honetan zaila da, ez? Badirudi zaila dela posible egitea, eta orduan, hori sortze prozesuak dira azkarrak, ez batzutan ezin diegu ordu horiek inbertitu, eta hor dago beti. Eta gainera nik uste baita igual, ja profesionalak diren pertsonak ere, osea, azkenean konsumo, produce y consumo horretan ere badaudela, ez? Eta askotan, osea, gure buruak ikusten ditugu, bolo, ez dakiz zer, osea, eta ez duzu denbora, ensaiatzeko lasaitasunez,
edo sortzeko lasaitasunez, edo behar, eskatzen duelako sistemak momentu guztian egotea hor, edo kontsumitzen, edo produzitzen, eta Ja. nekagarria da hori, baina bueno. Bueno, saiatzera izarete behintzat, ez? Bai, Hor egoten bai. eta beste mundu batez. Bai. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu zuen burua talde bezala? Galera ona. Edo momentuan zaudete eta... Etorkizun epe La- motzean, Vale, bai. nik uste ari garela azten, ez? Eta, pentsatu baino azkarrago gaiotan ari da dena, hasieran ez genuen denbora askorik izan hausnartzeko, baina ja egin genuen paro bat modukoa, en plan, itzen behar ditugu gauza asko, ze hau doa oso azkar, eta, ikasten duzu bidea egiten duzuen heinean, ez? Eta, abentura bat da, ez? Abentura bat izaten ari da. Orduan, eramaten gaitun lekura. Baina, gu baditugu ideia batzuk argi, hori Karlak komentatu duena, ez dugula nahi sistemak inposatzea haren erritmoa, gure abestiak ere askotan ateratzen da zaintzaren gaia, zaintza oso importantea da, ez, eta ez egotea hor denbora guztian dena ematen, zaindu behar gara ere denboraren aldetik, eta, ez dakit. Oso zaila da, batzutan gaude horri erruz, eta atera nahi dugu dena eta egin nahi dugu, baina. Bai, eta gero, dena. Oazen nago egitera, beste bertxio hau, atera gaitago bestia hau. Bolo, eta batean supersaturatua gaude, eta esaten dugu, ez, ezin dugu horrela jarraitu. Edo instrumentu berri bat, probatuko dugu urrengo boloan. 3 abesti berri, aterako ditugu urrengo boloan, ere gu, trabatzen gara Bakarrik, ez? Eta, eske, etorkizunera begira, ez dakigu, ez dugu pentsatu... Momentuz gaude hor ikusten nola doan dena nola sentitzen garen proiektuarekin, zelan doan eta ikusiko dugu, nire partez adibidez, orain dela 2 urte, ez nuke ez da pentsatuko, hau horrela izango zenik, talde batean egotea beste bi lagunekin, 3 neska zenatokian musika egiten, parrato. Eta hemen gaude orain, orduan hemendik 2 urtera... Nork daki, ez? Nork daki, ez dakit. Orduan horrela, bai tugula besti berriak... Ateratzeko intentzio, sortzeko intentzio. Bai, ateratzeko eta asko gustatzen zaigu kontzertuak egitea eta zuzenan jotzea, orduan. Hori jarraituko dugu egiten, baina... Eta ideia da grabatzea atera dituen guztiak, eta bideoak igotzen jarraitzea, martxa honetan. Ba, oso Berbenir. Ez que gure motuz da... ¿Cómo se llama? Berbenir. ¿Cómo era? Berbenir? VV. Ez dago, besterik. Batean etortzen da pandemia bat, eta segin duzu. Egia da. Ja, hori bai, mandibula ez, kriston... Perspektiba. Hori da, bai. Neskak bukatzeko ja, badaukagu hemen galdera bat, aurreko artistak edo, taldeak utzi duena, zein da gustatu zaizun azken abestia? Wow, ze zaila. A ber, astelena dela. Bai. Asteburuan musika asko entzun. Bai! DJ Patri Difusa. Zein da gustatu zaizun azken abestia? Nik botako dut. Rigoberta Bandiniren A ver qué pasa. A ver qué pasa? Gainera, bai zuen... A ver qué pasa. Bai? A ver qué pasa. Nik ere gustoko dut, bai. Bai, ez? Nik esango nuke, igual, ostiralean atera zuen Keralt Laoz, ez dakit ezagutzen duzuen. Ni ez. Keralt da, uste dut katalana dela. Eta atera zuen single berria dela Blade, eta hori izan da uste dut azkenago bestia esan dudana. Que guai, mola. Ba, oso ondo neskak. Ba, orain zuen txanda, Galdera idazteko? Bale. Uste noen zuri galdetzeko. Ez, imaginatu, orain azten gara elkarrezketa al revés. Hor daukazu ezabatzeko, bai, eta Klariona.
Ea ba. Zeri buruz egingo dugu. Jose zaila, Bueno, bauzue hor tartetxo bat pentsatzen. Hurrengo taldeari, ez? Bai, izan daiteke musika taldea, antzezlea, dantzaria, bueno, arte eszenikoekin, hori da, artista bai. Pues igual, galdetu ezakegu, en plan, artearen munduan zein da zure emakumezko referentea, ez edo zerbait. Vale, Ezekin nola jarri galderan. horrela, ondo. Bai. Vale. Irakaslea naiz. Baita ere. Barkatu. A ber, ze esaten duten. Horregatik daukazu hainbeste soltura horrek klarionarekin, ez? Bueno, gaur egun, klariona ez dut erabiltzen, gaur egun... Ja, guztia da digitala, ez? Ez erratura gaila. Erratura gaino, klaro. Lapurtzen dizkidatela. Bai. Cierto. Ez dut esango eskola. Primera, bueno, aia jakingo dute, ikustu bali baute. Ba, mila esker, neskak. Zuri, joe. Tortzeagatik, bai, ni ere. Eta zorte hon proiektu guztietan. Mila esker. Ea, udan ikusten zaituzten, ezagit? Bai? A ber. Gainean. Gomidatuko zaitugu. Oso ondo. Ba, zorte hon eta egonen gara. Mila esker, gomidatzeagatik. Bendara noa bentatik nator, bentan da nire hoa. Hango arrosak grabelinetan hartu dut amodioa. Bentara noa bentatik nator, bentan da nire hoa. Hango arrosak grabelinetan hartu dut amodioa. Llorando está la pastora en la muga de Ibardín, el guardia civil enfrente le apunta con su fusil. Déjeme bajar al valle tras la oveja que perdí. Déjeme que si la pierdo, ¿qué será después de mí? El guardia civil le dice que la muga está ahí, que las leyes le prohíben pasarse a otro país. Muéstreme su pasaporte, mire, no lo tengo aquí. Muéstreme sus credenciales, sin credenciales nadie. Dice la pastora triste, las leyes de Madrid son dictadas y no saben de la oveja que perdí. Calle hay un pueblo como el mío que está aquí, en el valle hablan la lengua que aprendí cuando nací. Porque vienen de tan lejos, guardados con su fusil, a esta tierra que ya tiene unas leyes para sí. Váyase usted a otra parte, que somos gente feliz. Vaya a imponer en su suelo estas leyes de Madrid. Llorando está la pastora
para mamá. Un, dos, tres, Ole. Ole.